Eusko Jaurlaritzak Mikel Zabalza estatu indarkeriaren biktima gisa aitortu ondotik, hari buruzko informazio sekretua argitara aterako ote duen galdegin dio Aitor Esteban EAJko diputatuak Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteari. Sánchez prest da Zabaltzari buruzko dokumentuak desklasifikatzeko justiziak eskatuz gero. Sánchezek azaldu duenez, sekretu ofizialen legearen erreforma tramitazio parlamentarioan dago eta jakinarazi du informazio klasifikatuari buruzko lege bat lantzen ari dela Espainiako gobernua. Foro sozial iraunkorrarentzat, Sánchezek atzo goizean egindako adierazpenek aukera leiho bat zabaltzen dute estatuaren biktimen aitortzarako, baina nabarmendu du estatuko biktimen kasu asko jada preskribatuta dagoela eta beste mekanismo batzuk ere bilatu beharko liratekeela. Aitor Esteban eta Pedro Sánchez urrenez urren. Buenos días, señor presidente. ¿Tiene su gobierno intención de retirar el velo a la documentación calificada como secreta en el caso Mikel Zabalza, tras haber sido reconocido por parte del Gobierno vasco como víctima de la violencia? Lo que puedo garantizar es que en un Estado de Derecho, como es el Estado de Derecho en España, si debe ese reconocimiento, pues se tiene que derivar alguna consecuencia por parte de las autoridades judiciales y en ese caso no tenga duda de que eso pasará. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 10 ditu gaur, osteguna da eta politika gaiekin jarraituta Euskal presoei dagokienean, jakez esnal Euskal presoa baldintzapean usteko prozedurak aurrera jarrai lezake. Izan ere, hala erabaki zuen atzo Frantziako kasazio auzitegiak defentsak ezarritako helegitea onartuta. Parisko dei auzitegira itzuliko da orain afera eta hark erabaki beharko du 71 urteko presoa askea uzten duen ala ez. Eta gaurko egunean ere Ukrainiak izango du arreta puntu nagusiena, izan ere goizean zehar bilduta izan dira Errusiako eta Ukrainiako ordezkariak Turkian elkarren artean egin duten laugarren bilera izan dena, negoziazio bilera horretan hala ere ez dute korridore humanitarioen eta su-etenarekin lotutako aurrerapenik lortu. Gatazkari irtenbide bat bilatzeko asmoz batzartu dira, interes oso kontrajarriekin, baina Errusiak erasoaldiari amaiera emateko jarritako eskakizunak dira, besteak beste, Ukrainaren neutraltasuna eta desmilitarizazioa, baita ere, Krimeako penintsulan Errusiaren burujabetza aitortzea eta Donetsk eta Lugansk errepublikei independentzia ematea. Ere, Ukrainak aste honetan iradoki du prest legokeela neutraltasun estatus bat negoziatzeko, eta NATOn sartzeari uko egiteko ere. Dena den, ez du onartuko herrialdean zati bat Errusiaren menpe geratzea. Ukrainako zenbait zonaldetan egoera larria den unean izan dira gaurko elkarrizketak, eta gerra hasi zenetik 2 aste betetzen diren honetan, Ukrainian 7 igarobide zabalduko dituzte gaurkoan. Bada, Ukrainako gerraren gakoak aztertzeko gurekin dugu Asier Blas, EHUko politika zientziasaileko zuzendaria da bera. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Esan dugu ez da, laugarren negoziazio bilera izan dela gaur goizean, baina ez dirudi aurrera pauso handiegirik lortu denik. Nola ikusten ari zara gatazkaren bilakaera? Bai, esan aurrera pausorik etzan espero, bilera hauek egitea beharrezkoa da, etorkizunean akordioren bat lortu behar baldin bada, baina realitatea da uste baino polikiago doazela eta itxura txarra dauka asuntoak, ze asko luzatu daiteke gerra egoera hau. Aipatu duzu, ez da, gerrak luze joko duela eta Europar Batasunak hain zuzen gatazka honetan hartu duen erabakia izan da gastu militarra handitzea, bertara Ukrainara armak bidaltzea. Nola ulertu behar da autu hau? Esan daiteke diplomaziaren gainbeheran dagoela? Adierazle hauek laguntzen digute ulertzen gerra luzerako dijoala. Azken batetan garbi dagoena oraingoz Europar Batasunak eta Mendebaldeak hartu duen jarrera nagusiki dela Ukraina laguntzea, armaz laguntzea eta diruarekin laguntzea, eta horrek adierazten duena da, seguruenik prestatu beharko garela gerra luze batetarako.
Hor, ni ez naiz aditu militarra, baina militarrek esaten dutenaren arabera, bi herrialden arteko diferentzia handia daude, hau da, Ukraina naiz eta gehiago armatu, ez da gai izango Errusiar armadari aurre egiteko edo gailentzeko batez ere, ezta? Orduan, nik uste ulertu behar dela hau, estrategia bat bezala Rusia desgastatzeko, eta desgastatzeko estrategia horretan eta presioa jartzeko estrategia horretan, Ukrainako gerra hau luzatzen baldin bada, nik uste hor egiten diren kalkulen arabera badagola esperantzaren bat, Putinek edo Kremlinak boterea galtzea, estatu kolpe bat egotea, mobilizazioak egotea, edo gutxinez bere egungo posizioa asko igatzea etxean ere bai. Nik uste hortik doazela batez ere intentzio nagusi. Bada esaten duenik ez testu inguru honetan, Ukrainako gerrak Europar Batasuna nolabait indartuko duela, NATO ere indartuta aterako dela, zuk zer uste duzu? NATO dudarik gabe kohesionatuagoa eta indartuagoa aterako da, dagoeneko argi ikusi dugu kohesio hori asko hobetu dela, eta Europar Batasunaren kasuan desberdina da. Europar Batasuna kohesionatu egingo da, agian bai, gero ez da kohesionatuagoa ageri baita, baina ez dakit indartuagoa aterako dan, ze hori bi kontu desberdin dira, ikusten dugunagatik bere interesak ez dira gailentzen ari gatazka honetan, eta aspalditik bere interesak gero ez da lotuagoak ageri dira Amerikako Estatu Batuen interesekin. Horrek ez nahi duena da, bere interesak lehenestu beharrean, Amerikako Estatu Batuen interesetara ainguratzen ari dela. Orduan alde horretatik epe luzeanik ez dut uste indartuta aterako danik, beste gauza da kohesionatuagoa orain bai, agertela kohesionatuagoa, baina ikusi beharko dugu ere nola garatzen den gerra eta gatazka oro har, ze gerra hau izango da seguruenik, gerra zabalago baten atal bat, Europar Batasuna, Amerikako Estatu Batuak, NATO versus Errusia. Gerra hori seguruenik gerra hotz moduko bat izango da, noizbenka puntu beroekin, Ukrainakoa bezala, eta gerra horren garapenari jarraitu beharko dugu ikusteko benetan azkenean Europar Batasuna indartzen ari dan, edo bere ikuspegi propioa garatu beharrean Amerikako Estatu Batuen ikuspegira lotzen den. Amerikako Estatu Batuen interesak aipatu dituzu, baina Txinak zein paper jokatzen du gerra honetan? Badakigu Txinak beti horrelako gatazketan nazioartean neutraltasuna agertzen duela, baina garbi dago ere bestalde zenbait adierazpen egon dira eta keinu egon dira nolabaiteko enpatia adierazi dutenak Errusiarekin. Dudarik gabe Errusia eta Txinaren artean aliantza badago, orain dela 3-4 aste elkarrekin sinatutako akordio eta adierazpen batetan garbi gelditu zena, eta ziur naiz Txinak bazekiela zehoze behintzat, edo Kremlina komunikatuko ziola bere intentzioak Ukraina inbaditzeko eta gerra hasteko. Horrek ez du kentzen, Txina segurenik momentuntan ez dela sentitzen bat ere eroso, bere aliatuak hartu duen bidearekin. Eta gerra asko luzatzen baldin bada, litekena da Txinak ere presionatzea Mosku gerrarekin amaitzeko. Azken batetan Moskuk momentu honetan biziraun baldin badezake parte handi batetan Txinari esker baita, eta bere garapen ekonomikoa hemendik aurrera, desglobalizazio marko honetan Txinarekin lotuko da nagusiki bere ekonomia. Orduan Txinak hor momenturen batetan presiona diezaioke Errusiari bake bidea azkartzeko. Eta bien bitartean, Europar Batasunetik ere ikusten ari gara zelako isun ekonomiko eta diplomatikoak ezartzen ari diren Errusiaren aurka, zenolako ondorioak ekarri dituen horrek gurera ere, baina Europar Batasunak Errusiarekin zubiak guztiz apurtzeak zer ekarriko luke? Lehenengo garbi dagoena da, Europa osoari kalte egingo diola, ekonomikoki dudarik gabe. Rusia eta Europar Batasunen arteko harremanak aspaldi ari ziren igatzen, batez ere 2014ko Ukrainako krisiaren ostetik, eta orain gerra honekin konexioak erabat eteten baldin badira, bi onkatetan joango da, seguruenik, lehenik seguruenik Rusiaren kaltetan, baina bigarrenik Europar Batasunaren kaltetan. Kontutan izan behar dugu, guri espero
guk urrengo hilabetetan espero dugun egoera ekonomikoa kaskarra izatea eta krisi batetan sartzeko aukera asko daude. Inflazioa gorakadan dago eta gerra honek ez du lagunduko. Horrez gain, krisi ekonomikoaren atea irekitzen baldin bada, jakina da, kaltetu nagusiak herritarrak izango direla, Europar Batasuneko herritarrak, ordainduko dutelako garestiago bai beraien energia, erosten duten energia, baina baita ere produktuen prezio igoko da, jende asko kalera joan daiteke, galdu ditzazke bere lanak, eta alde horretatik prestatu beharko gara, gerra egoera batetan gaudelako, de facto Europar Batasuna gerran dago, horrela aitortzen ari da behin eta berriro Josep Borrell, eta alde horretatik gerra honek kaltetu egingo du gure ekonomia eta herritar xeen bizi baldintzak. Gertutik jarraituko dugu gatazkaren bilakaera. Asier Blas, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Asier Blasek aipatzen zuenaren harira, ondorio ekonomikoak gurera heltzen hasiak dira, gure poltsikoetan, etxeko poltsikoetan nabari den ein berean hasi da egoera nabaritzen ere euskal enpresetan, eta argindarraren prezioak markak hautsi ditu berriz ere, Ukrainako gerrak gaza garestitu duelako, eta haren eraginez sistema marginalistaren lotzak azaleratu direlako. Arazoak Europa oso astindu du eta Europar Batasunak ura konpontzeko erreminta kutxa adostuko du gaurkoan. Argindarraren prezioaren gorakadak eta Ukrainako gerrak elikagaien ekoizpena eta horniduran izango duten eragina aztertu du Europar Batasuneko aditu talde batek, eta adierazi du Europan ez dela elikagai faltak izango, baina ohartarazi du prezioak garestitu egingo direla. Egoera honetan, energiaren garestitzea arintzeko proposamenak egin dituzte bai EH Bilduk eta bai Elkarrekin Podemosek. Galdera komunitarioen gas fakturaren ezoizko igoera hori konpentsatzeko bonu bat proposatu du EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek berriz energia enpresa publikoa sortzeko lege proposamena egin du. Entzun dezagun Miren Gorrotxategiren hitzak atzokoan hemen Hamaika Telebistan. Lege proposamena guk registratu genduen orain dela hilabete pare bat edola, sartu genduen gaina baita ere aurrekontuen negoziazioan elementu importante bezalako bat esan onartua izan garai hortan, momentu hartan, eta horrekin guk lege proposamen honekin defendatzen duguna, eskatzen duguna da euskal enpresa publiko bat sortzea energia berriztagarrietan oinarrituta egongo dana. Hori da gure proposamena. Eta bien bitartean argindarraren prezioa nola mugatzeko dauden aukerak aztertu ditu Niko Kuenka ekonomialariak Hamaika Telebistarekin. Argindarra hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dau, azken batean zergak jaitsita, hortik ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pool hortan sartzen den azken energia iturriak marketzen duela prezio guztia. Kasu honetan gaza da, ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea poolean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produzio sistemak prezio osoa, eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garestitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta aste buruntanok ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Bersaiesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzoia Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren, produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den diruarekin argindarraren prezioa jaistea. Hortik etor liteke konponbidea. Argindarraren garestitzeak ekarri du hainbat enpresa gelditzea Euskal Herrian. Gipuzkoan soilik 60% adierazi du igarri dituztela dagoeneko Ukrainako gerraren ondorioak. Udane Arbeo.
Gasa eta argindarra inoizko preziorik garestienetara iristen ari da egunotan Ukrainako gerra bete-betean dagoelarik. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Ondorio horiek familiei eta jarduera ekonomikoari eragingo diete. Hain justu energia larrialdi honetan sektore ezberdinetako euskal enpresa asko gerrak areagotu duen argindarraren prezioaren etengabeko garestitzaren eta hornidura faltaren eraginpean aurkitzen dira. Adegi patronalak egoera neurtzeko egindako inkestan ondorioztatu da Gipuzkoako enpresen 62,5% gerraren ondoriak nabaritzen hasiak direla. Kostuen igoera, hornidura arazoak, logistika problemak denak batera etorri zaizkie enpresei. Ekoizpenaren kostua handitzen ari da. Energiaren eta lehengaien prezioen igoeraren ondorioz. Egoera horrek eragina du logistikan, garraioan eta elikagaien sektorean. Hego Euskal Herrian prezioen gorakadari aurre egin ezin dioten lehen enpresa gelditu dute jarduna eta beste hainbat erabaki hori hartza aztertzen ari dira. Zuzeneko kalterik handiena ziurrenez Ukrainarekin edota Errusiarekin merkataritza harremanak dituzten enpresak igarri dute. Gipuzkoako enpresen 15% dira eta industriara mugatuta enpresen 20%. Bi estatu horiekin harremanak dituzten enpresen 60%ek adierazi dute lotura hori etengo dutela. Batzuek alde bakarreko erabakiz, beste batzuek ordainketak eta kobrantzak egiteko dituzten zailtasunengatik, edota logistika arazoengatik edo kobrantza eta ordainketak egiteko zailtasunengatik. Oro har Ukrainako gerraren ondorioak pairatzen ari diren Gipuzkoako enpresen gehiengoarentzat horniduren eta lehen gaien kostuaren igoera da arazo nagusia. Naiz eta hornidura falta edota esportazio eta importazioekin arazoak dituztenak ere badauden. Gehien sufritzen ari diran hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baita ere norbanakoetan. Testuinguru honetan Jaurlaritzak EAEk energetikoki duen dependentzia handiarekin bukatzeko pausak ematearen alde agertu da. 80%an ikaragarrizko dependentzia daukagu, kanpoko dependentzia, eta energia sortzeko bertan ere aleginak egin behar dira. Sailburuak azpimarratu du energia berriztagarriak behar ditugula baliabideak aztertuz beraien aldeko apustua egiteko. Eta gaiz aldatuta Altsasu eta Ziordia bisitatu ditugu. Gaurko aste honetako Barkatu Nafar Eguei saioan Jasmine Mansri hainbat pertsonekin bildu da horretarako, Koldo margolariarekin, Leire dantzariarekin, Idoia bertsolariarekin eta Amaraunako kide den Marina eta Itsasorekin izan da. Atzo ikusi ez bazenuten, gogoratu 11.eusen osorik topatu dezakezuela saioa, baina hementxe aurrerapen bat. Kaixo Jasmin. Gaur sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa. Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Orduan, azal, ez zara margolaria? Bai. Zentzakigu artista zarela? Artista, zikintzen dituk lienzoak. Erlatiboa da, ez? Eta zu, irakasle edo ikasleaztea? Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta ze estilokoa, bera? Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zerean dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzare bertsolaria. Altsasu bertsolaria. Bai. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gune autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu gurekin batera, gu gerala EH sukarra.
Eta ostegunero legez hitzordua duzu hemen, 11 telebistan musika, zuzenean saioarekin gogoratu arratsaldeko 8 eta 4 edota gaueko 10 ikusi dezakezuela. Koldo Otamendi dugu pantailaren beste aldean, eguerdion. Eguerdion. Zein talde ezagutuko dugu gaurkoan? Bueno, gaurkoan Audience talde Gernikarra ezagutuko dugu. Gure musika estenako talde veterano bat da, 25 urte egin dituzte musika errepidean, eta hala ere, oraindik ere, gauz asko esateke dute, berriki kaleratu duten Tolesdurak diskoa esaterako. Hori da, Mendel Laurdeneko bizia, ibilbidea duen taldea, esan duzun bezala, Tolesdura da euren azken diskoa, zer kontatu dezakezu horren inguruan? Lan berezia da, esan bezala 25 urte egin ditu Audience taldeak, eta kasu honetan, 2021ko ekainean ateratzuten diskoa, disko bikoitza da, vinilo formatuan argitaratua eta bertan 16 kantu biltzen dira. Taldeak 2 grabaketa ezberdinetan burutu du lan hau, bat pandemia iritsi baino lehen osaturiko kantuekin, eta beste bat pandemiak zehar grabotutakoa, eta beraz, 2 diskoan artean ere bada nolabaiteko ezberdintasunik, giro ezberdinak batzen dira bertan. Ohikoa duten bezala azken urteetan, Garate estudioetan grabatute diskoa Andoainen, eta teknikari beste mitiko bat, Kaki Arkarazo. Eta taldea sakonean ezagutzeko aukera paregabea izango da beraz, ez bakarrik bera azken diskoa, baizik eta azken urte hauetan zehar, 25 urte hauetan zehar izan duten bilakaera, ezta? Izan ere musikalki garapen handia izan dute. Halaxe da, 25 urte askotarako ematen du, ez? Ira musika talde batzuk beti estilo berean egoten direla mugitzen, naiz eta variante txikiak egin, eta Audience talderen kasuan erabat ezberdina da, ez? Rock mundutik datoz, lehenengo 2 diskoak rock formatuean egina zabe, baino gerora egiten taldea, countrya sartu zen taldean, folk giroak ere, eta bestelako amerikana ditzen den musika estiloan sakondu zuen taldeak. Itudietan ikusten duzuen bezala, ohiko gitarra, bateria eta basuaz gain, badira beste instrumentu batzuk, gitarra ezberdinak erabiltzen dituzte, akordeoia, saxoak eta bestelako tresnak, eta horrek ematen du aukera kantu ezberdinak egiteko, eta bide horretan musikalki emaitza anitza bat emateko. Ez hori izan da pixka bat Audience taldearen bidea, ez jolastu musikarekin eta musika jolas bilakatu, ez, eta hori izan da segurazki taldea 25 urte irautearen arrazoietako bat. Musikalki beraz, norabide berriak aztertzen, baina baita ere aldaketak izan dira 25 urte hauetan hizkuntzan ere. Bai, Audience taldea inglesez hasi zen kantatzen, hori izan zen bere hizkuntza lehenengo diskoetan, eta denborarekin euskara presentzia irabazten joan zen taldean, ez? Badire hemen Euskal Herrian talde asko euskaraz kantatzen dutenak, baina beraien bizitza gero erderaz dela, ez? Gertotik kanpo erderaz hitz egiten duten nagusiki, naiz eta gero kantak euskaraz egin, ez? Audience taldearen kasuan justo ezberdina da, ez? Alde batetik inglesezko kantak egiten dituzte, baino oso talde euskalduna da, eta orain artean beti euskaraz ari dira, eta zentzu horretan taldeak badu euskararekiko konpromiso bat, ez? Hitzetan lehen ez zuten egiten, baino azken diskoetan, euskaraz egindako kantuekin komodo sentitzen dira ere, inglesez egindakoa jarraitzen dute, erderazko bat badago disko berri honetan ere, eta beraz musikalki eta hizkuntzaldetik anitza ere disko hau, eta esan daiteke agian talde batzutan gertatzen ez den bezala, nahiz eta hizkuntza aldatu oso disko koherenteak egiten dituzte kantu guztien artean oreka bat mantenduz, ez? Eta Audience taldean hori gertatzen da. Tolesdura, beraien azken lana, beraien azken diskoaren aurkezpenekin, kontzertuekin, begi bat han jarrita kontzertuetan, baina baita ere, beste hanka bat, ez? Nolabait esateko, kantu berriak egiten oraindik ere, sorkuntzak ez du etenik. Hori da, eta gaina garai hauetan are gehiago, ez? Azken 2 urtetan apenas jo ahal izan dute kontzerturik, esango nuke Tolesdurak orkesteko kasi urtebeteko bidean 10 kontzertu eman dituzela asko jota, eta horrek albideratzen du, entxegu lokalean sartu, eta kantuen zirriborroak egitea, gero kantu bilakatuko bideen, zirriborroiek osatzea, ez? Audience beti egondu da entxegu lokalean sartuta, argitaratu dituzten disko guztiez, aparte soinu bandak egin dituzte hainbat filmetarako, Higher Life Blues, amerikanoak tartean, eta beti jokatu izan dute horrekin, ez? Ni uste musika talde askori gertatzen zaie, guk diskoa jasotzen ditugunean, ja taldearentzako kantuak zarra dira, pentsatu sortu behar dira entxegu lokalean,
gero grabatu estudioan argitaratu lana eta guri zerako igual urtebete edo gehiago pasada, ez? Eta orduan taldeak beti aurrera begira egoten dira, ez? Egindakoa defendatzen dute agertokian, baina etxegu lokalean ja gauz berrietan ari dira etengabean. Eta audientzen kasuan, alaxe da ere. Hauze izan da, gaurko arratzaldeko saioaren aurrera pentsua gogoratu berriro ere 8 eta 10 edo 10 ikusteko aukera, edo bestela 11.eusen. Koldo Otamendi, eskerrik asko beste bingurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Izan ere gaurkoan gurekin izango dugu Arkaitz Antizar Comisiones Obreraseko ordezkaria. Orain arte. There's a man, he wakes up every morning. No matter if it's sunny or it rains. Takes his fiddle, stands by the highway. No one seems to really care. Keeps on playing, would never get tired. It's that someone sin again. Driver seemed to start to really like him. You can see how they say hello and wave. There are some who just see a threat. Stood determined against our plan. Why that fiddle and why that song? It's the last of the Mohicans. They wanted to know who's that stranger. May we join and be his friend? Regardless of what people recommend, is he the lost cause or just his convictions? No one seems to really care, but he keeps on rocking his seat for a free world. He's the last of the Mohicans. They all want to know who's that stranger. He's the last of the Mohicans. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bai? Hemen da Miru. Ipinak, asmak izunak jolasak denetarik ikusiko ditugu, bat Miru. Hemen da Miru saioan, laizter arte eta zoriontsu izan.
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Arkaitz Handiz, Komisiones Obreraseko ordezkaria, eguerdion eta ongi etorri. Gaixo, eguerdion. Gerrarik ez lemapean, mobilizatu zineten atzokoan, aurreko asteetan eta egunetan ere, beste eragilekin batera, Ukrainako inbasioa hasi zenetik 2 aste, bete dira gaurkoan, eta egoera zail dago, baita ere negoziazioak izan dira gaurkoan, aurrera pasorik gabe, armak bidali ditu Europar Batasunak ara, dagoeneko 2 milioi errefuxiatu baino gehiago, nola ikusten ari zarete egoera? Bueno, egoera esan dezun bezala oso zaila izaten nahi da, hasiera besterik ez da, gainera, baino gure sindikatuaren aldetik, gure ideia nagusia, atzo kontzentratu ginen bezala eta gure lema esaten zuen bezala, bakea, demokrazia eta herrien arteko elkartasuna da. Honekin esan nahi duguna da, guda guztietan eta krisi guztietan langile klasea dela beti kaltetua ateratzen dena. Eta ezin dela langile klasea honen erantzule bihurtu, potentzien arteko gerren kaltetu nagusi langile klasea ezin dela izan. Honekin esan nahi deuna da, eszenatokia mugimendu geopolitikotan mugitzen dela, krisi globala dela, munduaren, ezagutzen dugun munduaren edo zibilizazioaren ardatzak mugitzen ari direla, eta Ukrainiako inbasioan orain ikusten ari garela, baino esan dudan bezala mundu eta ekonomia globalizatu batean kaltetu asko egon daitezke sistema ez baldin badegu aldatzen. Izan ere, gerrako ondorio nagusina pairatzen ari dira Ukrainako gizarte zibilak, baina ondorio horiek gurera ere etorri dira. Energiaren, gazaren, lehengaien prezioen igoera nabarmena, izan da azken egunotan, esaterako energiaren prezioa, elektrizitatearen prezioak 700 euroko megabat orduko langa gainditu du baita ere. Enpresa batzuek, ez bakarrik herritarren poltsikoak, enpresa batzuek ere igertzen ari dira gorakada hori, eta jarduna etengo edo eten dute dagoeneko. Lan munduak antzeman dituzue dagoeneko? Noski, hemen arazo nagusia prezioa finkatzerako orduan da nola finkatzen dugun prezioa, ez? Eta momentu honetan energia garestinak finkatzen du gainontzeko energien prezioa. Orduan, usteet, prezio finkatzen duen sistemaren oinarriak aldatu behar direla, horretarako gaur Versailleseko batzarra izan da, Euskal Herrian prezioen gorakadari aurre egin ezin dioten lehen enpresa eta hemen gobernuek ausartak izan behar dira, beste modu bateko prezioen finkapena erregulatu, eta gu, sindikatu bezala, gure rol soziopolitikoan eragingo dugu, baina gure eragina bai kontuan izan behar da limitatua dagola. Azkenean, gobernuak eta estatuburuak dira erabaki politikoak hartzen dituztenak eta merkatuan eragin zuzena dauketen erabakiak hartzeko gai direnak. Horregatik, noski, esan dezu, herritarren poltsikotan nabaritzen nahi da, baina noski, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan ebai, enpresa batzuk, etenak izaten ari dituzte, batez ere energia kontsuma handia dituzten enpresak. Siderurgia, papergintza, eta bar. Eta guzti honi irtenbidea emateko guk gako batzuk dauzkagu, baina irtenbidearen erantzule zuzenak arlo edo politikariak dira. Pentsatzekoa da, ez energiaren presio altu horiek behin, nahiz eta mugak jartzeko aukerak dauden bitartean, horren bitartean, susperraldi ekonomikoak kolokan dagoela adierazten du Iñigo Urkullu lehendakariak, baita ere garai gogorrak datozela, hitz horrekin mintzatu da. Herritarren erosteko ahalmena bermatzeko, negoziazio kolektiboetan pentsatzekoa da izango dela gako soldaten igoera hori? Negoziazio kolektiboan urtea hasi baino lehen iragartzen genuen urte zaila izan behar zela. Negoziazio kolektiboari dagokionez. Ukrainiako arazo hau kontutan izan gabe, gogoratu behar dugu pandemia batetik gatozela, baino krisi eta guden
erantzule eta kaltetu zuzenak ezin dira langileak izan. Beraz, uste dugu erosahalmena bermatu behar dela, negoziazio kolektiboari gure sindikatuak beti lehentasunezko tokia eman dio, eta momentu honetan are gehiago. Orduan, negoziazio kolektiboan noski begiratu behar da sektore bakoitzaren evoluzioa eta sektore bakoitzaren diagnostiko zuzena egin, eta horren arabera langileen erosahalmena bermatu. Ezin dena da langileek erosahalmenaren inguruko galera izugarria izan, beraiek erantzule edo inongo erabakirik hartu ezin dituzten gaien inguruan. Testuinguru honetan, astelehenean bildu zen Espainiako Gobernuak, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuko ordezkariekin, errentaren gaineko paktua izpide. Zuen ustez, zer hartu beharko luke zentralitatea hemen? Comisiones Obreraseko idazkari nagusia, Unai Sordok esan zuenaren arabera, eta hemen Euskadin noski konpartitzen dugu, errenten paktuaren gainean, gobernuak planteatzen zuen bezala, ezin da soilik soldaten gaineko paktu bat izan. Hau da, errentaren paktu honetan gauza asko sartu behar dira, eduki asko sartu behar dira, eduki asko garatu behar dira, esan behar da lehenengo bilera bat izan zela, eta hemen sartu beharko genuke, lehen esaten genuen, erosahalmenaren inguruko edo erosahalmenaren gainean eragina dituzten faktoreen inguruko paktuk zehatzak. Adibidez, energiaren kostuak edo langilei eragiten diguten faktore guztiak kontutan hartu behar dira. Ez bakarrik soldata adosteko edo soldataren inguruko akordioetara iristeko, horretarako negoziazio kolektiboa daukagu. Eta negoziatzen ari gara momentu honetan, estatu mailan, CEO eta CEPIME patronalekin, negoziazio kolektiboaren inguruko akordio interprofesionala. Eta hor da soldaten gainean hitz egiteko esparrua. Ez gaude ados edo ez gara joango, Comisiones Obrerasen ikuspuntutik behintzat, soldatak bakarrik finkatzen dituen errenta paktu batera. Gezaldatutan, langabeziari begira, otsailean Euskal Autonomia Erkidegoan beherakada izan zuen langabeziak, 129 langabe gutxiago izan ziren, kontratazio mugagabeak baita ere azken 12 urteetan izan duten gorakadarik handiena izan du, 16% igo baita, datuen zein irakurketa egiten duzu zuek? Printzipioz, irakurketa positiboa egiten dugu, baino kontsideratzen dugu lan erreformaren akordioa eragin zuzena duela esateko oraindik goiz dela. Eta hemen, prudentziaz edo jokatu behar dugula, zuhurtziaz jokatu behar dugula. Hala ere, ziur gaude lan erreformaren akordioak joera bat markatuko duela lan merkatuan eta kontratazio mugagabeari hori baitzen lan erreformaren gako nagusietako bat, kontratu mugagabeei indarra eman eta aldi baterakotasuna alde batera utzi. Ordun, datuak positiboak dira, joera bat markatzen dute, urtarriko datua ona izan zen, otsailekoa ona da, ikus dezagun martxokoa, baino joera positiboa da. Hala ere, goazen zuhurtziaz jokatzera eta goazen datuak bakoitza bere momentuan baloratzera. Langabe guzti horietatik 56,7 emakumeak izan ziren, gainera baita ere aipatu beharra dago, ez oraindik ere soldata arrakala agerikoa dela, hainbat sektore eta hainbat lanpostuetan, emakume langileen egoera hori aldatzeko zein izan beharko luke bidea? Hemen martxoa 8 gertu daukegu eta Comisiones Obreras Euskaditik irakurketa, urtero egiten dugun irakurketa txosten baten bidez txosten bat plazaratu genuen emakumeen idazkaritza Estibaliz Montero Mendoza lankideak argitaratu zuena, eta bertan esaten zen emakumeak hemen dauket datua, 24,6ko soldata igoera beharko zutela gizonezkoen soldatekin parekatzeko.
Noski, hemen fondora edo jo beharko genuke ikusteko nun ematen diren desberdintasun horiek, zeren hemen diskriminazioa edo ez da agerikoa. Horregatik asko landu behar da eta asko borrokatu behar da. Azkenean, komplementuen alorrean, plusen alorrean, eta hor jokatzen dute enpresak gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala markatzeko. Soldata arrakala hau ikusten dugu estrukturala dela. Arazoa ere estrukturala delako, hau da, ez da sektore konkretu batean ematen, ez da lanpostu konkretu batean ematen, orduan, guk uste dugu, gainera, txosten honetan modu nahiko nabarmenean agertzen zen, emakumeek Euskal Autonomia Erkidegoan urriaren 22tik abenduaren 31 arte doain lan egiten dezutela. Kontutan edukita soldata arrakala hori. Orduan, gero, kontutan hartzeko beste elementu bat lanaldi partziala da. Lanaldi partziala 2021 batean gora egin du. Egia da, gehien bat, gizonezkoak izan dutela kontratazio lanaldi partzial modalitatean gehiago. Baina, hala ere, 78%ak emakumeazkoak dira lanaldi partziala dauketenak. Eta aldi baterakotasuna ere beste arazo estrukturala da. Kasu oso nabaria da administrazio publikoan gertatzen dena. Administrazio publikoan lan egiten duten bi emakumetatik batek lanaldi partziala aldi baterako kontratu bat dauke, interinidade kontratu bat. Orduan, argazkia kronikoa edo estrukturala dela esan dezakegu, arazoa bezala. Eta hemen aipatu nahiko nuke, sektore feminizatuak, sektore prekarioenak direla, zoritxarrez, eta atzo ikusi genuen bezala, Zumarragako herrian adibidez, etxez etxeko laguntza zerbitzuarekin mobilizatu ginen, sektore oso prekarioa delako, eta uste degulako, guain ez, baino tendentzia edo joera ez dela aldatzen. Orduan, mobilizazioa sektore hauetan ikaragarrizko garrantzia daukela. Eta zenolako garrantzia du guzti honetan ere berdintasun planak aurrera ateratzeak. Izan ere atzotik 50 langile baino gehiagoko enpresetan derrigorrezkoa izango da ez, berdintasun plan hauek izatea, baina zer barne bildu beharko lukete? Berdintasun planetan elementu garrantzitsuena, kontuan hartu beharreko elementu garrantzitsuena diagnostikoa da. 901/2020 dekretuak, berdintasun planak garatzen eta erregulatzen arautzen dituen dekretuak, barne biltzen dituen elementu guztia jaso beharko lukete berdintasun planak egokiak izateko. Orduan, berdintasun plan hauekin zer lortu dezakegu? Plantilla guztiaren argazki eguneratu bat edukitzea. Eta orduan gure ekintza sindikala aurrera eramatea, desberdintasunak topatzen ditugunean. Zein izaten ari da arazo nagusia berdintasun planekin eta enpresekin negoziatzerako orduan? Soldaten gaia. Enpresa asko guaindik oso ezkorrak dira soldaten inguruko datuak ematerako orduan. Baina legez behartuta daude, beraz, bai o bai eman beharko dute. Hala ere, oso berandu goaz, egia da, eta datu bat ematearren, DIRCEren arabera, DIRCE da berdintasun planak erregistratzeko estatuko organismo bat, ez? Eta DIRCEren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan 1215 enpresa egongo lirateke 50 baino gehiagoko langileekin legez behartuta berdintasun plan bat aurrera eramateko edo sinatzeko. Zein da errealitatea, Euskal Autonomia Erkidegoko errealitatea? Gutxi gora bera 300 plan daudela, ja sinatuta. Baina 300 plan horietatik 200, gutxi gora bera, bi eren indarraldian daude. Hau da, dekretua atera baino lehen aurrera eraman zinen edo sinatu ziren. Beraz, aurrera eraman diren berdintasun planak
oso eskasak dira daukagun volumenerako. Orduan, hemen beste faktore garrantzitsu bat izango zen lan ikuskaritzaren papera. Horretarako, sindikatutik, indarra handia egin behar dugu ikusten dugunean 50 langile baino gehiagoko enpresa batean berdintasun plan bat ez dela aurrera eraman, lan ikuskaritzan salaketa bat jarri behar dugu eta lan ikuskaritzake bai serio hartu behar du gai hau eta lanean jardun. Ulertzen dugu bai lan ikuskaritzaren plantilla edo langileek pairatzen ari diren egoera, gaur publikora edo publiko egin dugu martxoaren 30ean lan ikuskaritzako langileen greba deialdia luzatu dugula, Comisiones Obreras sindikatutik, beraiek bai, beraien lankarga dauketelako, minimotan daudelako, eta askotan behaien lan aurrera eramateko zailtasunak dituztelako. Orduan, hori izango zen berdintasun planen inguruko analisi azkar bat. Hamai puntu ez, jorratzeko lan munduarekin lotutakoak, eta hain zuzen datorren aste artean bilduko da elkarrizketa sozialeko mahaia, zuek eskatuta atzeratu eta gero, zer espero duzue bilera honetatik? Zein puntu egongo dira mahai gainean? Hemen aipatu nahiko nuke, oraindik barne hausnarketa prozedura batean gaudela, Comisiones Obreras Euskadi sindikatua, eta egia da deialdia jaso dugula, gainera lan sailburuak publikoki aditzera eman zuen deialdia zabalduko zuela, egia da iritsi zaigula, baina gure barne hausnarketa prozedura ez dugu bukatu. Beraz, zertaz hitz egingo den, ez dakigulako oraindik joango garen edo ez, mahai horretara. Hori gure barne organoetan erabakitzen dugunean, erantzuna emango dugu publikoki, eta beti bezala joaten baldin bagara, modu proaktibo batean lan egingo dugu, eta akordioak lortzeko, edo langileentzako onuragarriak diren akordioak lortzeko bidea hasiko dugu. Baina momentuz, gure sindikatua horrela dago. Bertan bera gelditu daiteke orduan elkarrizketa sozialeko mahaia, erabakitzen baduzu ez bertaratzea? Ez dakit bertan bera geratu daitekenik, baino gu gure erabaki arte edo erabaki konkretu bat eduki arte, guain momentu hontan esan dezaketena da, ez dakigula martxoaren 15ko bilera honetara agertuko garen edo ez. Lan istripuei buruz ere hitz egin behar dugu, izan ere atzokoan beste behargin bate hil zen, Baionan kasu honetan, garabi batek eragindako istripu batean, Euskal Herrian hildako 11. langilea. Azken aldian hainbat izan dira, batez ere eraikuntzaren alorrean, altueretatik erorita hil diren langileak, zer gertatzen ari da osasun eta bai protokolo eta neurriekin? Gure sindikatutik irmoki salatu nahi dugu, enpresek aurrera eramaten ez dituzten protokoloak eta prebentzio neurririk ezartzeko aurrera eramaten duten autua. Enpresen aldeko autu estrategikoa da, enpresen aldetik autu estrategikoa da, zeren lan merkatuan gertatzen den arazo nagusia azpikontratazioa da. Askotan esaten dugu, lan osasuneko departamentuak askotan salatzen du, lan istripuen atzean dagoen arazo estruktural nagusia azpikontratazioa dela. Adibide bezala, esan duzun bezala, 8 langile hil dira Euskal Autonomia Erkidegoan 2022. urtean. Horietatik 4 eraikuntza sektorean. Eta 4 horietatik 3 azpikontratatuta zeuden. Orduan, guk erlazio garbia ikusten dugu azpikontratazioa eta lan istripuaren artean. Eta are gehiago, azpikontratazioan gertatzen den arazo nagusia edo enpresek egiten duten iruzur nagusia honakoa da. Askotan, enpresa nagusi bat kontratatzen da eraikuntza sektorean, obra baterako. Deustoni izan zen lan istripuan kasua argia da.
fatxada birgaitze baterako enpresa bat kontratatzen da. Enpresa horrek eraikuntzara dedikatzen den enpresa bada, beraz, fatxada birgaitzea izan beharko luke bere aktibidade edo bere ekintza nagusia, ez? Eta ekintza nagusi horretarako beste enpresa bat azpi kontratatzen du. Zertarako? Etekin ekonomiko gehiago ateratzeko, besterik gabe. Etekin ekonomiko horiek nondik ateratzen dira? Prebentzio neurria saiestetik eta langileen lan baldintzak prekarizatzetik. Orduan, erlazioa garbia da, azpikontratazioa gehi lan baldintza prekarioak, berdin lan istripua izateko papeleta guztik. Eta osasunaz hitz egiten jarraituta, Komisiones Obrerasek proposatu du amiantoaren eraginpean dauden langileen senidei ere aldizkako baheketak egitea, ezta? Osasun sailari egin diozue eskaera hori hain zuzen. Bai, zergatik senidei askotan esaten da, ez, amiantoaren biktima, baino hemen uste dugu drama edo gizartea Euskal Autonomia Erkidegoan eta batez ere eskualde konkretu batzuetan pairatzen ari garen eta etorkizunean pairatuko dugun drama amiantoaren eraginpean lan egindako langileen kasuan, senidei bai zabaldu behar zaiela. Zergatik senidei? Hemen 20, 30, 40 urte atzera jo behar dugu. Zein zan amiantoarekin lan egiten zuten langileen errealitatea? Langileek beraien lan tresnak eta beraien laneko arropa etxera eramaten zutela, eta emakumeek zirela arropa hori edo tresna horiek garbitzen zituztenak. Eta orduan argi dago erlazioa, baina ez bakarrik Komisiones Obrerasek esaten duelako. Hemen Europar Batasuneko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialak bai argi azaldu du bere diktamen batean eta argi utzi du idatziz erlazio hau. Gizonezkoek lan egiten zuten amiantoarekin, baina emakumezkoek amiantoa edo amiantoa zeuketen, partikulak zeuzketen arropak garbitzen zituzten. Orduan, gaixotasunak ere senidei zabaltzea eta batez ere hemen eragina egin nahi izan dugu, noski, kalte ordain duin bat edukitzeko, baino ez bakarrik horregatik. Batez ere, osasunaren zainketa on bat izan dezaten. Hau da, osasun zainketa batek minbizi bat edo asbestosis kasu bat edo gaixotasun profesional bat momentuan kontuan izateko edo diagnostikoa epe motzean gaixotasun hori ez baldin bada aurrera joan, hor intervenitzea edo eskuhartzea momentu horretan askoz errazagoa izango da gaixotasuna zabalduta dagoen momentuan. Eta hemen bai beste elementu bat edo ekarri nahiko nuke mahai gainera. Estatuan, momentu honetan, kongresuan, eztabaidatzen ari da amiantoan biktimen gaineko konpentsazio funtsa, ez? Bueno, alde batetik, terminologiari dagokionez, guk ez gaude oso ados, konpentsazioa terminoarekin, uste dugu termino egokiagoa izango zala kalte ordain funtsa, zeren ematen du lan indezula amiantoarekin eta konpentsatu egiten dizugu, ez, estatutik, ez, langile hauek hiltzen ari dira eta geroz zoritxarrez gure datuen arabera eta gure analizien arabera geroz eta gehiago izango dira. Orduan, hemen guain tramite fase hontan dagoen funtsa hau, berri txar bat jaso genuen astelenean, irmoki salatu genuen bai prentsa ohar baten bidez, alderdi sozialistak emendakin bat, guain emendakin fasean gaude ez, eta alderdi sozialistak emendakin bat sartu zuen lege honi, esanez, laneko esposizioa alde batera utzi behar zela, eta kontuan hartu behar zela bakarrik esposizio ambientala, o inguru giro esposizioa, eta familia esposizioa, lehen aipatu dugunez, baina laneko esposizioa ez, zeren hori, judizialki aurrera eramaten baldin badezu,
bermeak dauzkela, langileak bermeak dauzketela hori kalte ordain horiek jasotzeko. Baina hemen kontuan hartu behar dugu, zer nolako bide judiziala eraman behar den aurrera. Askotan, eta nik pertsonalki eta zoritxarrez nire eskualdean eta nire aldamenean jende asko ezagutzen dut siderurgian lan egin duena, eta bide judiziala karagarri latza da. Urteak pasatzen dituzu epaiketetan, gainera gero enpresek errekurritu egiten dute, eta sufrimendua areagotu egiten da izugarri. Orduan, guzti hau legez eta berme batzuekin arautzea izugarrizko garrantzia dauke eta horrela izan behar du. Gai honetan bide luzea egiteke oraindik langileen eskubide horiek bermatzeko eta aitortzeko eta amaitzen joateko beste proposamen bati buruz ere hitz egin behar dugu. Ez da nire Comisiones Obrerasek mahai gainean jarri duen beste proposamen bat da, hauxe, euskara ikasi ahal izateko funts publiko batekin ordaindutako lan baimenak sortzea. Zertan datza zehazki? Zein da Euskal Autonomia Erkidegoaren lan merkatuaren argazkia soziolinguistikoki, esan da. Euskera enplegagarritasun faktore nabarmena dela. Hori argi dago. Baina zer gertatzen da langabe dauden pertsonekin? Lanbideren datuen arabera, lanbiden izena eman dauden 80%, pertsonen 80%, ez dakitela euskeraz, edo euskeraz beraien lanetan moldatzeko arazoak somatzen dituztela. Orduan, gure proposamena, sindikatutik landu dugun proposamena zein izango litzateke? Administrazio publikoan ematen den eskema pixkat jarraitzea. Zein da administrazio publikoan ematen den eskema? Langilei euskera ikasteko erraztasunak eman. Erraztasunak ze zentzutan? Liberalizazio moduan, hau da, zure lanorduetatik, ordu batzuk, edo egun zehatz batzuk, edo programa batzuk aurrera eramatea, euskeraz ikasteko. Hori administrazio publikoan ematen da. Enpresa pribatuetan aldiz, zer gertatzen da? Eskakizun horiek eman daitezkela, baina langileek nola finantzatu edo nola irits gaitezke perfil horietara, perfil linguistiko horietara, bakoitza bere ordu libretatik jartzen eta bere poltsikoetatik jartzen. Orduan guk uste dugu hor injustizia edo ez dela berdintasuna bermatzen alor publiko eta alor pribatuaren artean. Orduan gure proposamena hori izango litzateke. Eusko Jaurlaritzak adibidez, hobetuz programaren bitartez, edo beste programa edo tresna berri bat sortu, eragileak, gobernuak eta elkarlanean arituz, eta enpresa pribatuetarako edo alor pribaturako horrelako erraztasunak eman. Arkaitzen Diezar, Comisiones Obreraseko ordezkaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarde bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Laura Mintegi eta Ibon Minika. Orain arte. Teia fabrika izen hartu genuen, ze bere garaian egia auzoan teiak sortzen zituen fabrika bat egon zen, Konkorreneatik eta gertu. Eta orduan, memoria historikoak badaka teia fabrikan ere garrantzi bat, gordegia ere hemen dago egiako artxibategi grafikoa eta hola. Eta orduan, izena hortik hartu baztan ere, eta gaur egun ere lanerako eremu bat izanik ere, egia da beste behar batetik ere jaio zala, ez? Bakoitza bere esparruan, bere etxetan edo bere bulegotan lanian egon berrian, bai behar genula espazio bat elkarrekin eoteko eta elkarrekin lan iteko eta behar hortatik sortu zen teia fabrika. Eta gaur egun, esate dudala balore eraldatzailetan garatzen dien proiektuen etxia, hau da, lanea etor zaitezke, badazkau bulegoak eta elkarlangune bate bai, coworkinga izango litzatekena,
Orduan espazio bat da lanera etortzeko, baina hortik haratago bai balore eraldatzaileak sustatzeko espazio bat da, aretotan ere gure agenda hausnarketarako tresna bada, orduan bai gustatzen zaigula esatia lanea etortzia baino ere dela elkarrekin pentsatzeko, hausnartzeko eta ekiteko espazio bat, ez? Azken batean ezagutza pila bat biltzen dira hemen. Azken batean hemen daudenekin, esan dezakegu komunitate ezberdinak ditula lan hildo teila fabrikak, alde batetik hemen lanian dagoen jendeakin, gustatzen zaigu esatia, konexio modukoak sortzen ditugula, baten beharrak eta bestianak kontuan hartuz uztartu daitezkela proiektuak eta inkluso proiektu berriak edo kolaborazioak sortu daitezkela. Eta gero bestetik auztua edo bestelako eragileak inguruan ditugunak, bai auzoan bai Donosti inguruan ere, hoien artean elkarlanak sortzea litzateke helburutako bat, ez? Saria eginaz eta sarian elkarrekin aurrea iteko bidiak lortuaz eta batzutan proiektuak edo, ez dakit etorkizuna esati igual gehiegi da, ez? Baina ze proiektu sortu daitezken elkarrekin, hortik egongo litzateke bidea. Norbaiten lanea etorri nahi balu, edo agendan zerbait antolatu, edo elkarlan bat iriki, gurekin harremanetan jartzea litzateke, infoa bildua teiafabrika.eu helbidean adibidez, eta hoxe ongi etorria dala honor. Eta egunero logez, solasaldiari ekingo diogu, eta erretarako gaurkoan gurekin ditugu, alde batetik Daura Mintegi, eguerdion. Eta bestetik Ibon Miñika, eguerdion. Lehenik eta behin nazioartera begira jarriko gara, Ukrainako gerra horretara, izan ere gaurkoan laugarren bilera izan dute, negoziazio bilera hori Turkian egin dute, bi aldeetako ordezkariek, baina aurrera pausurik gabe, amaitu da gaurkoan ere bilera hori, bi aste dagoeneko gainera Ukrainako gerra hori hasi zenetik, inbasioa, hobeto esan da. Nola jarraitzen ari zarete bilakaera? Egia daneko gai komplexua dela, ez? Eta norbera baitere iritzi bat emoteko baitere, bere buruari baitere zuhurtzia apurtzua baitere ustot esarri behar diola, ez? Bai, seguramente, egoerak tokon komplexutasunaitik, bai badakigulako eta tamalez ez da lehenengoko aldia, baina, karo, gerra kontestu batean, inbasio bat kontestu badan be, baina gerra kontestu batean, askotan egia dalako lehenengokoa, ez? Lehenengoko galtzaila eta lehenengokoa desagertzen den azken tokitik, eta ziurrenik gure mendebaldeko begitatik begiratzen ditugun moduak baitere, seguramente beste foko bat eskainiko ligukete bestelako adibide batzuek, eta gero sentibratasunetik baitere begiratu behar dugu, ez? Azkenean ezin dugu ahaztu, bombardeatzen jarraitzen duten herritar batzuek pairatzen ari dutena, eta gainera gure herriak hori pairatu izan duen bezala, aurki 85 urte beteko dira hainbat herrietan berauko goratuko duguna, horrekiko sentiretasun eta elkartasun osoa baitere adirazi beharko genukena. Eta hortik aurrera eta norbera daukon ezagupen esatik, agerikoa dan elementu batzuen edo zentzu komunak edo adirazten dizkidan gauza batzuek bitxinez, aipatu nahiko nituzke. Batetik, nahiko agerikoa dana da, hau ez dela bakarrik Rusiak herrialde bat eta Ukraina inbaditu duela, baizik eta kontestu askoz ere konplexuagoa dela, eta nolabait ere Ukraina bihurtzen ari dela elementu askoren oiteko talken agertoki bat, ez? Eta hor batez ere begirada geopolitikoek, ekonomikoek eta militarrek batez ere nagusitzen direla, baina ez da bakarrik Errusiak nolabait ere inbaditzen duen bide bat, baizik eta horren atzean dauen guztia, ez? Eta mundu osoko agente eta aktore ezberdinak baitere interaktuaten ari dutela modu batean edo bestean. Horren, nik uste horre baiteren neurtzen duela zelako komplexutasuna edo zelako bidea daukon, ez? Eta gero, azkeneko asteetan, eta seguramente horni buruz hitz egingo zenuketen, niri behintzat saiatu izan nazena neure buruari egozten edo planteatzen guk ze begitatik begiratu beharko genuken, ez? Begi askotatik begiratu daiteke, baina gutxinez batzuetatik behiteren zebetaurreko jarri beharko genituzken egoera hauek irakurtzeko. Eta argita garbi ikusiko genukena horrela planteatu ez gero,
inbazio batetaz hitz egiten ari garela eta termino imperialistak dana alakoa dituzten arrazoiak atzean badaudela, horren aurrean baita aurkitu beharko ginatekela uste dut. Bigarrenik, azkenean horrek ekartzen duena bada, herri buru jabetzeak aldarrikatu beharko genituzkela, eta herri bakoitzak bere etorkizuna libreki erabakitzeko ahalmen hori gaur egun kolapsatzen ari den horretan, hortik behitere begiratu beharko genukela. Jarrera militaristek eta belizistek etendu beharko liratezkela eta norbait ere elkarrizketa eta diplomasiaren bideari baitere bere garapen estrategiko guztia ahalbidetu. Eta batez ere, elite askok daukaten interes ekonomiko, politiko, geopolitiko eta militarrak haratago, begietu beharko litzatekela. Eta zoritxarrez ikusten ari garena, guztiz kontrakoa da. Hor batez ere horrelako mugimenduak ematen direla, elite garrantzitsuek interes ekonomikoak, geopolitikoak eta militarrak lehenesten ari direlako gaur-gaurkoz Ukrainiako jendartearen pentsura. Eta horre maila batean jartzen gaitu oso ataka larri batean. Eta analista asko entzuten diogu eta gaur-gaurkoz dagoen egoera eta bihar egongo den egoeran neurtzea baitere nahiko zaila da, eta zuhurtzi horretatik baitere begiratu beharko nukleakoan nago. Eskerrik asko tesi horrengatik, Ibon, Laura, zuk nola ikusten ari zara bilakara guzti hau? Bat nator gure arazo handiena dela informazio iturri bakarra dugula. Eta da mendebaldeko informazio iturriak, ez? Orduan horrela oso zaila da balorazio bat egitea. Atzotik gure komunikabide guztietan entzuten ari gara maternitate bat bombardatu dela, ospitale bat, eta gargo izan deitu dut Moskura galdetzeko han bizi den pertsona bati, ia han nola bizi duten hori, badakit nola saldu diguten guri, ez? Eta han esan didaten lehenengo gauza da, beraiek ere bakarrik entzuten dituztela parte bateko informazioak, eta zalantzan jartzen dute nork bombardatu duen ospital hori. Zalantza serioak dauzkatela. Ez daukatela argi, kaleko errusiarrek ez daukate argi nork bombardeatu duen, ez? Orduan, lehenengo galdera da, baina nola bombardatuko zuten Ukrainiako gobernukoek beraien jendea, eta erantzuna atuan etorri da. 8 urtean, Ukrainiako gobernuak bombardatu ditu ukrainiarrak, eta 14.000 hil ditu, ez lirateke izango lehenak, ez da azkenak ere, hau da, bere herria bombardatzen ari da, azkenengo 8 urteetan. Beraz, Errusian egia da, informazio partziala jasotzen dutela, eta egia da guk ere hemen informazio partziala jasotzen dugula. Nik oraindik ez dut ikusi, Errusiako ikuspuntutik inolako informaziorik hemen, zenbat hildako egon diren errusiarren soldadoen artean, zenbat zauritu, edo egia den, ala ez den egia, bakarrik soldadu profesionalak ari direla, edo reemplazoko soldatuak. Hemen esaten da baietz, eta Errusian esaten da ezetz. Non dago egia? Seguruen zati bat egongo da leku bietan eta inon ere ez. Eta hori da daukagun problema, ez? Orduan, ados nago zurekin nola zabaldu behar dugun gehiago fokoa eta ikusi behar dugun zenbateko interesak dauden hemen. Eta interesak dira mota guztietakoak. Bai politikoak, geopolitika momentu honetan nik uste dut inflexio puntu batean eta aldatzen ari dela ardatza. Azkenengo 40 edo esango nuke inkluso 70 urtetatik ona aldatzen ari da lehenengo sardatza orden mundialean. Atzo bertan Txonskiren artikulu bat irakurtzen nuen eta hildo beretik zijoan. Eta momentu honetan, bai Errusia eta bai Txina egon daitezke kondizioetan biak, orain arte jiratu izan duen ardatz horren inguruan, mundua nola jiratu izan duen mendebalderen inguruan, baliteke gu egotea orain lekuko eta horren testigu izatea nola hemendik aurrera mundua egon daiteken giratzen beste ardatz baten inguruan. Jakina, elementu asko daude, ekonomikoak ez dira txikienak, zuk ere aipatu duzu eta bat nator zurekin, Estatu Batuarentzat erreza da esatea ez erosteko erregai errusiarrak, Alemaniak ezin du bizi hori gabe,
eta Espainiak ere, erosten ez badu ere gaz errusiarra, hala ere ikusten ari da, beraren enpresak izten ari direla. Orduan, elemento gehiegi dago, eta gezur gehiegi dago, eta gerra egiten ari da, ez bakarrik zelaian, guda zelaian egiten ari da komunikabideetan. Orduan, gu hilkorrok eta jende zea eta arrunta galduta gaude, batez ere ez dakagulako elemento nahikorik ebaluatzeko egiatan zer gertatzen ari den, ez? Lerroen artean egin ditzakegu irakurketak, begira da atzera botata ikusi aldugu nola datorren mundua, eta nolako hipokresia dagoen Mendebalaren artean, Afganistango gerrak 20 urtez irain izan du, Irakekoak 8 urtez, Yemenen badara matzate milioi bat hildako, 6 milioi desplazatu eta 6 milioi laguntza fisikoa behar duena, eta azkenengo 8 urtean gertatzen ari da. Israelek salatu egiten du Ukrainiako okupazioa eta salatu egiten du nondik eta Palestinako lurralde okupatuetatik. Hau da, hipokresia horren aurrean. Guk zer esan dezakegu? Ez dakigula. Hori da esan dezakegun bakarra. Baina argi dagoena da guzti honek ondorioak ekarriko dituela, gure poltsikoetatik ere hasi ez, eta munduko orden hori aldatzeraino ere ez, Laurak aipatu bezala ze. Hainbat gauza dagoelako jokoan, aipatu duzuen bezala ze, horietako bat baita ere da energiaren auzi hori ez, erregai fosilak aurretik genekien ez, amaitzen ari zirela eta orain ere horien kontrola ere auzitan egon daiteke, armak bidali ditu gero aparte ez, hitz egin duzue baita ere ez, ideia antimilitaristei buruz, ez dakit nola ikusten duzuen gaia, izan ere hainbat eta hainbat herritar alde agertu da armak bidaltzearekin ez, ez dakit nola ikusi duzuen hori, Euskal Herritik, baita ere mugimendu feministatik, agian horri heldu daiteke, ez dakite? Bai, horregatik ez, sugurtziak nik uste dut, badaukola pisu nahiko handi bat, olako egoera baten aurrean. Gauza asko, emoten erilako eta gertaera asko emoten erilako oso denbora gutxian, ez? Oin dela bi egun, lehen aipatu duen hildotik Laurak, estatu batuek adierazi dute, petrolierosiko diotela Venezuelari. Espainiak ontzat hartu du, ja Guaidó eta Barrak ja desagertu dira senatokitik. Eta jara, Venezuelari erosketa transakzio ekonomiko bat egite erregaia lortzeko zerbait naturala da. Orain dela bilabete deabrua zenean, eta urteetan egondan posizio hori, eta Latinoamerikaiko posizioa, abetako, estu batutako noliteko posizio historikoari jarraituz. Gauza asko aldatzen ari dira oso denbora gutxian, eta batez ere, gerra kontestu batean, gauzak baitere ez, norberak nondik ikusten dituen baitere logikoa da, ez? Momentu honetan adibidez, Ukrainiako herritargoaren pentsamoldea zen izan daitekeen, gauza batzuek ulergarriago zen daitezke, ulergarriagoak gure distantziatik baite begiratuta, ez? Baina gaur egun daukagun horieteko eta larritasunaren neurria uste dut handitzen duen horieteko elementu erabakigarrienetariko bat da, Europan egoten ari dela gerra hori, ez? Zelen aipatu dituen adibide guztiak, Laurenak eta gehiago daitezkenak, Sahara hori daukagu oso hurbil Euskal Herriarekiko, baina Afrika segitzen du izaten, Europan ez diren gertaera batzuk direla. Eta, distantzia geografiko horrek, distantzia mental eta humano eta politiko, ekonomiko bat ere sortarazten du. Nahitasko batzutan eta beste batzutan esain bestek. Orduan, gaur egun momentu honetan Europan emoten ari da noiteko, egoera beliko baten aurrean aurkitzen gara. Eta nolabait ere, azaltzen ari dira, hor lehenagotik egon direzen, eta analista batzu entzun da, gerra hotzaren noiteko bukaeratik ona bederen, emoten diren noiteko bilakera baten noiteko emaitza bat badala. Eta Europa ataka larri baten aurkitzen ari da. Bere segurtasunaren ikuspegitik, ze logikatan oinarritua dago, eta NATOren partaide izatea ia herrialde gehienek ikuspegi militarraren araberako segurtasun eskema bat edo arkitektura bat sortarazten du, eta horrek maila batean ze atakan jartzen duen horrelako kontekstu batean kuestionagarria izan beharko litzateke, eta nolabait ere horren baitan
aurrekoan irakurtzen nion baitere Asier Blasi argian egiten zuen reportajean, eta hor, interes armamentistiko ugarik baitere daukaten interes propioak, ez? Gerra gehiago sortzea, merkatu gehiago sortzea dalako, herrialde gehiago NATOren logikan txertatzea, merkatu handitzen dalako, eta hor mai batean dauden oiteko mugimenduak, ez? Estatu Batuetak orain dela hilabete batzuk esan zuten Putinek eta Rusiak inbadituko zuela Ukraina, eta inork ezien kasurik egin. Zeren gainean oinarritzen nahi da informazio hori. Gauza guzti horiek maila batean apurtxuet gure begira da bite uste desitxuratzen digutela. Eta niri utzen zaidana da, uste elementu basikoen dariko bat izan behar dana da, guk lehen etxibarko genukena ez dela konkretuki, Europak adibidez kasu honetan, gu Europako markoan egonik, hirugarren pertsona edo hirugarren agente bati arma gehiago, eskaintzaren bitartez. Uste hori izan beharko izatenik, guk hartu beharko duken meteko jarrera politikoa edo soziala. Baina aldiz, horiek galentzen ari dira, eta lehenengokoz Europar Batasunak hori permititu du. Eta transfondoan dauden bestelako elementu batzuk eta bukatzen dut. Eta bada, claro, hemen hitz egiten ari da arma nuklearrei buruz, eta hitz egiten da harinkeri hitzel bategaz, baina inork ez du sinatzen arma nuklearren inguruko ez esategeren eitunik edo akordiorik. Eta horiek baliatzen dira, poblazio guztia, jendarte guztia, hori ez, beldurtzeko eta horrelako egoera dramatiko baten aurrean aurkitzeko, atako hartan aurkitzeko. Zein da, zein da herrialde bakoitzak eta agintariek egin beharko luketen beteko ardura, bere herrialde kideekiko, eta gaur egun hori guztia ez baian dago. Egoera guzti honetaz, hain zuzen hitz egiteko gurekin izan dugu gaurkoan Asier Blas, analista, onatxe bere hitzak. Garbi dagoena oraingoz Europar Batasunak eta Mendebaldeak hartu duen jarrera nagusiki dela Ukraina laguntzea, armaz laguntzea eta diruarekin laguntzea, eta horrek adierazten duena da, seguruenik prestatu beharko garela gerra luze batetarako. Hor, ni ez naiz aditu militarra, baina militarrak esaten dutenaren arabera, bi herrialden arteko diferentzia handia daude, hau da, Ukraina naiz eta gehiago armatu, ez da gai izango Errusiar armadari aurre egiteko edo gaientzeko batez ere, ezta? Orduan, nik uste ulertu behar dela hau, estrategia bat bezala Rusia desgastatzeko, eta desgastatzeko estrategia horretan eta presioa jartzeko estrategia horretan, Ukrainako gerra hau luzatzen baldin bada, nik uste hor egiten diren kalkulen arabera badagola esperantzaren bat, Putinek edo Kremlinak boterea galtzea, estatu kolpe bat egotea, mobilizazioak egotea, edo gutxinez bere egungo posizioa asko igatzea etxean ere bai. Hortxe Asier Blas analistaren hitzak, esanez esperotako baino luze igango duela gerrak, eta ikusten ari gara zenolako ondorioak ekarri dituen gurera ere, ez da, Laura? Bai, ni harritu egiten nagoena da, ze harinki hitz egiten dan denbora irabazteaz. Denbora irabaztea bizitzaz galduta? Horretaz hitz egiten ari da. Oda, armak emanda, denbora irabazten da, ia bitartean ahuldu egiten den Errusia, ia bitartean beraren masa sozial kritikoa altzatzen den, ia bitartean, baina eske bitarte horretan, arma hoiekin, eta inolako esperientziari gabe, ari zara zu gehiago botatzen, hau da, gasolina botatzen zutara, eta bizitza galtzen. Hau da, denbora irabazteko biziak galdu behar dira, iruditzen zait, halako kalkuluak bakarrik egin ditezkela pertsona desterebratuek bai baten inguruan, bizi gabe jende arruntak, jende zeak bizi egiten duena bere etxean, bere auzoan, edo ja existitzen ez den etxean edo auzoan, ez? Logika horretan sartzen bagara, hau da, armak emataren dinamika horretan, horrek darama armak gehiago eta gehiago, hau da, progresioan joan behar du, eta amaitu egiten dugu ojiba nuklearretan. Hor amaitzen dugu. Amaitzen dugu eztabaida eta amaitzen dugu mundua. Arma horiek eduki izan duten efektu izan da disuasorioa. Baina jokatzen ari zarenean ja posibilitate bat bezala, hau da, horrekin ja mehatxu egiten duzunean, edozein akatz humano edo politiko, edozein txikiena ere, izan daiteke ja itzulerari gabekoa. Hau da, iruditzen zait oso inkostientea eta oso ignorantea izan behar dela horrekin jokatzeko. Garai batean agian gerra hotzaren bitartean izan ziteken elemento bat disuasorioa, baina ez gaude gerra hotzean, gerra beroan gaude. Armak ja disparatzen ari dira.
Eta Kalashnikov batek eramaten zaitu torpedo batera, eta horrek eramaten zaitu ojiba batera. Hau da, progresio eta dinamika logikoa eta zuzena da. Eta behin martxan jartzen duzunean mekanismo hori, nola gelditzen duzu gero? Ez dago gelditzerik. Eta edozein deskuido, baina edozein, izan daiteke nahi gabekoa ere, edozein deskuidok eraman gaitu, hain zuzen ere, desastre batera. Nork ez digu esate momentu batean pentsatu dezaketela, bueno, egingo dugu Hiroshiman edo Nagasakin bezalaze, hau da, bomba bakarra bota, esateko, adi, geldi, horrela amaitu zen, bigarren gerra 6 urteren ostean. Nork ez dugu esaten bi arretzi esan dezaketela, bueno, bombatxo txiki bat botako dugu Moskun, esateko, hau da dagoena, aurrera segitzen baduzue. Eta momentu hartan, Japoniak ez zuen erantzun. Eta Alemaniak ez zuen erantzun, baina ezke gaur egun Moskuk erantzun lezake. 11 minutu behar dira bakarrik, Moskutik Estatu Batutara bidaltzeko bomba nuklear bat. 11 minutu. Eta telebisten ikusten ari gara, bere eta berriz Putin bere maletinerekin doala edonora ere. Hau da, ez dakit pentsatzen duten hau pelikula badela, hau ez da pelikula bat. Eta ja ez da gerra hotza, gerra bizi-bizia da. Orduan, iruditzen zait, armak ez dala soluzioa, inondik inora. Ze, horrek ez du ematen irten biderik. Hori da guztien galera. Uste dut Europak zerbait egin balezake, eta egin beharko badu, eta egin beharko luke, da, hain zuzen ere, dauzkan mekanismo guztiak bide diplomatikotik konpontzeko. Baina ze gertatzen da, eskuak lotuta dauzkala dependentea dalako. Eta oso zaila da, mai batera negoziatzera joatea, eskuak atzean lotuta. Oso zaila da horrela joatea. Uste duzuen gutxi ezten ari dela mehatxu nuklear hori? Esaten ari dela, ez? Putin ez da horretarako kapaz da, mehatxu besterik ez da, baina Laurak esaten zuenaren arira, ez? Arriskua hor dago. Batez ere, bai, hitz egiten dalako nik uste dut ere, modu oso errez batean, eta ez dakigulako ez teknifikatzen edo bisualizatzen horrek zer suposatzen duen, ez estadiora ematen gaituen, ez? Eta beraz, zentzu komun gehiago eta ardura gehiago azaldu beharko luketa egintari askoz. Eta batez ere, sartzen dalako oso lenguai beliko eta oso goranzkako batean, eta, karo, topean non dago, eta argi dagoena da, hasierra bete ipatu du, eta hori Laurak, horrek maila batean badakigula ze egoera eta eraman gaitzaken, ez? Ez dakigu igual neurtzen horren dimentsioa, baina badakigu egoera horrek ze estenatoki sorta dezaken. Eta beraz, apustu egin barko genukena da bestelako bide batzuen gaitik, ez? Gainera, hor badaudelako fenomeno batzue baitere, nahiko kuestionagarra direla, ez? Jendarten ikuspegitik, ez? NATOren papera, esatu batuekin, ez? NATOren papera gaur egun, zein izan beharko litzateke edo, zein izaten ari da, ez? Kuestioan jarri beharko genuke, ez? Zoritzarrez, nahiz eta gure herria, eta datorren larun batean urte horrena betetzen da, NATOri ez esan bazion ere referendum bidez, gaur egun eskema militar horren logikan barneratuak gaituzte. Eta hartzen dituzten, noeteko ez, eskalada horren logikan hartzen dituzten bideak, gu ere eragiten gaituzte, ez? Eta inkluso nik iruditzen jaztena da, jendarte gisa, ditugun baliabideak entzartuta baitere, posizio sozial bateratu bat egiteko aukerak baitere probestu beharko nituzkela, ez? Eta daukagun noeteko gaitasun hori baitere, inkluso bide emon, ez? Ze bestela, gaur eguneko dagoen tesitura ikusita, oso panorama beltz baterantz garamatza egoerak, eta hori guztot hori inorentzako lagungarriz den egoera bat dela, eta hori saiestu beharko genuke, ez? Eta bien bitartean 2 milioi baino errefuxiatu baino gehiago, hainbat eta hainbat hildako, gizarte zibila gerra guztietan bezala biktima nagusiak, eta ondorioak ere Europar Batasunera, eta bitartean entzun behar izan ditugunak, ez? Berogailua jaisteko, Rusiaren aurka egiteko, eta horrelako adierazpenak mandatarien ahotik. Bai, borrelen ahotik, 2,7 milioi dauka bere patrimonioan, hori agertu da egun hauetan prentzan, erak ez du beharrik gaza izteko, ematen dio ordaintzeko, ez? Ze errez hitz egiten dan, ez? Eta ze iraingarria dan, ez, batzuetan. Hau da,
batzuetan pentsatu egiten duzu, egon daitezken konfliktu hauek, joan daitezela bi, zelaira, eta indarrez egin behar bada, beraien artean erabaki ezatela, norden indartzuena, eta ja beste guztiek, amen egingo dute, ez? Men egingo diote irabazleari. Baina hemen egiten dena da jokatu, jende askorekin eta milioi pertsonekin, ez? NATO-ri buruz, saiatzen nahi nintzen gogoratzen orain zenbat urte izan zen NATO-ren erreferenduna. 86an, zengo nuke? Izan daiteke, bizitza zoan Emanuel lehenengo mitina, izan zen erreferenduna zala eta ez zala larra betzun, gogoratzen dut gainera, Euripean. Eta 86an beraz badira ia 57 urte edo, ez? Orain segitzen nahi nintzen begiratzen ez dit denborarik eman begiratzeko. Orduan esaten genuen ura, nik gogoratzen dut mitin hartan, ondo gogoratzen dut mitina, bizitzako lehena izan zelako, esaten genuen ura teorian edo esaten genuen, ez? Hau da, 86an, badira urte batzuk. Eta hitz egiten genuen, ez dakit, Orwellek bere novelan hitz egingo bazumen bezala, ez? Hau da, distopia hipotetiko batean. Hau da, gertazitekena edo nora eraman gintzakeen horre guztiak dinamika horrek, ez? 36 urte beran dago ikusten dugu, heldu dala momentua, eta hori biziari garela, ez? Eta orduan nola joan den eraikitzen egitura bat non batzuek sinistera nahi diguten, hemen gaudela hobe aurrera egitea, ez barka. Hemen gaudela, nahiz eta bide bat egindan, abiadura handiko trenarekin bezalaze, hemen gaudela, horrek ez du justifikatzen aurrera egin beharra. Hau da, ekibokatu bazara, ez zaitez ekibokatu gehiago, hemendik aurrera, ez? Hemen utziko dugu gaurko hausnarketak, gaurko solasaldia, plazer bat izan da beti bezala Laura Mintegi eta Ibon Miñika, eskerrik asko beste bien gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia, Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainberte hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hoi da, soinu berezi bet korrikakoa. Niretzat ez dakit aian gurea da korrika. Euskalduna. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik.